Señores, dale gala. Es. Señores, dale gala. Scooby-Doo, Gustía. Gustionza. Scooby-Doo, Gustía. Esto también. Es un genocidio. Ninguna persona. Es ilegal. Ninguna persona. Es ilegal. Ninguna persona. Es ilegal. Ninguna. Bueno, bagu iritsi ginen Tesalonika da, eta bertan badaude, bazeuden, hiru proiektu, ba, etxekupatuak zirenak, eta etxekupatu horietan, ba, migratzaileak hartzen zituz. Eta horietako bat, ba, justo joan den ostiralean okupatu zen, eta orduan gu joan ginen, ba, proiektua ezagutzera, pixka bat laguntzera, eta ba, elkartasuna hor erakustera. Eta bertan geratu ginen lo egitera, beste hainbat pertsona ezala, eta bueno, ba, goizeko bostetan ba, desalojoak harrapatu gintuen, eta 60 lagun atxu idotu gintuzten. Bueno, ba, gure epaiketa bertan bera geratu zen itzultzaile faltarengatik eta orduan datorren ostiralean burutuko da gure presentziari gabe. Bigarren etxe batetan berdina gertatu zen, ze hor Europako herrialde ezberdinetako jende pilo bat zegoen No Borders kanpa egona zelako, ba, tokita guztietako jendea zegoelako, eta hirugarren etxe bateko epaiketa bai egin zen, eta hauei ba, olako pena minimoa ezarri zieten lau hilabetekoa, baina hori suspentsioan geratzen da, beraz inorez da gartzela sartuko, eta isunik ere ez dute izango, eta pentsatzen duguna da guretzako berdina izango dela, orduan horren, alde horretatik lasai gaude. Proiektu hauek dakaten gauza politia da, ba, herriak berak herriaren beraren antolakuntzatik irten direla eta orduan mugimenduak berak ba, etxe horiek kudeatzen dituela bertan bizi diren migratzaileekin batera. Bertan laguntzaile eta lagundu eskema hori apurtzen da eta denen artean elkarlanean eratzen da ba, migratzaile haiek bizitzeko toki bat. Gu egon ginen etxean gainera proiektua zen elkarbizitza proiektu bat egitea, ba, eskala mikro batetan ba, herrialde desberdinen arteko muga horiek usteko, ez, elkarbizitza sortzeko. Eta orduan guk salatu nahi dugu estatuak kriston erasoa eman diola herriaren antolaketa honi. Estatuak garbi dago, estatuak ez diola aurre egiten migratzaileen egoerari, eta ez hori bakarri baizik eta herri antolatzen denean beste nola baiteko ba, soluzio batzuk aurkezteko ba, hoien arteko eraso bat dagoela zentzurik ez duena. Ze azkenean elkartasun iniziatibak ziren eta pentsatzen ez dugu ulertzen zergatik osea, zein den honen atzean dagoen asmo politikoa. Greziako karabana planteatu zen ba, helburu politiko batekin, salaketa bat egiteko helburuarekin, geure ahotsa berriro ere hedabideetara ekarri nahi genuen, ez genuen nahi ba, migratzaileen gai hau ba, modan egon ondoren pasatzia arazoak berdin jarraitzen duelako eta alde horretatik ba, balorazioa oso positiboa da lortu dugulako berriro ere mai gainean ipintzea ba, gai hau. Eta beste alde batetik ba, karabana ulertzen dugu abia puntu bat bezala, ba, bai Euskal Herri mailan eta bai Estatu mailan eta bai Europako beste mugimendu batzuekin elkarlanean jarraitzeko, hurrengo hilabeteetan lanean jarraitzeko, ba, buelta emateko Europako ba, migrazio politikoei salatzen jarraituko dugu eta beraz ba, hori karabana ez da karabana bukatzerakoan ez da gure lan bukatu baizik eta hemendik aurrera jarraituko dugu ba, asmo berdinarekin salak eta hau aurrera eramaten.